Kaixo, egunon, Iker Ruidegino naiz, Eusko Alkartasunako bozeramalea, eta gaur zuekin turismori buruz nahi dut hitz egin. Batez ere, ereduari buruz. Eredu hau ez da batere ona. Eredu hau ez da jasangarria. Eta eredu honek egin ditu, sortu ditu hainbeste arazo. Adibidez, biztanle eta turisten artean. Alkilerrezko pisuen prezioak goraka doaz, eta sektoreko lan baldintzak oso prekarioak eta kaskarrak dira. Jakin badakigu, hainbeste lekutan, turismoak sortzen dituela arazo asko, eta hoiek ekiditu nahi dugu gure herrian. Horregatik, proposatzen duguna da ereduari buruz hitz egitea. Edo aldatzen dugu eredu hau, edo bestela, sektorean krisis latza bat sortuko da. Eskerrik asko, eta horren arte.